Mari, nongoa da, euskal mitologiakoa da. Mari, ¿de dónde es de la mitología vasca? Nolakoa da, berak urrezko altxorra du. ¿Cómo es? Tiene tesoros de oro. Berak emakumea denean, berak ile luze eta horia du. Cuando es mujer tiene el pelo amarillo y largo. Animaliaren, suaren eta emakumearen itxura hartzen du. Se convierte en mujer, en fuego y en animales. Non bizi da, bera lur azpian bizi da. ¿Dónde vive? Vive debajo de la tierra. Zer egiten du, berak zerua zeharkatzen du. ¿Qué hace? Ella traspasa el cielo. Berak naturako fenomenoak sortzen ditu. Ella hace fenómenos naturales. Berak egan egiten du. Ella vuela. Berak ilea urrezko orrasaiekin orrazten du. Ella se peina el pelo rubio. Noren antzekoa da, bera Megaren antzekoa da. ¿A quién se parece? Se parece a Mega. Mari, euskal jainkosa. Mari, la diosa vasca. Mila bederatziehunta berrogeita hamabiko ekainaren 13an da. San Antonio Gomara eta ehunka pertsona urtu ditu. Hain zuzen ere Santutegira joan dira gozatzera eta bikote bat lortzera. Es 13 de junio de 1952. Es el día de San Antonio y muchas personas van a Orkiola, concretamente al santuario, a pasarlo bien y a buscar pareja. Patxik pandereta jo du, eta Aitorrek alboka jo du, eta egun amaitzean... Patxik toca la pandereta y Aitor la alboca. Y al terminar el día... Durango egongo dut lor, zein nahi batzuen etxean, agur. Ni etxean mendian zehar jako naiz, agur eta beharati. Aitor pagadi kartugari sartu eta minutu batzuk geroago. Zure entzuak entzun ditu, baina inician jarraiko du. Aitor se mete en una idea espectacular. Minutos después oye un ruido, pero él continúa. Ez da zer izango. Galeratu zerrura eta zugor handi bat agertu da, Anboto mendiaren gailurrean. Mira el cielo y una bola grande de fuego aparece en la cima del monte Anboto. Kometa bat da. Eta bapatzean zugora zerua zeharkatu du eta apatxiren mondoa hartu da. Magari errandoi, indartsuek ziratatuko gurri karagarri batek. Emakumeri errena darama. Y de repente la bola de fuego traspasa el cielo y aparece al lado de Pachi unos gigantes carneros fuertes que tiran de un gran carro que lleva a la mujer más hermosa. Marina es euskal jainkosa handia, hemendik izaki gutxi agertzen dira, guazen nire etxera. Ibiltzen hasi dira lehenengo Mari, gero Zuzengorri, eta azkena Aitor. Siguen caminando, primero Mari, luego Tolorroco, por último Aitor. Eta altxorro handi baten sarrera iritsi dira. Y llegan a la entrada de una gran cueva. Hau izango da nire etxera, horrengo 7 urteetan. Behar duzuenean, etorri zu pertsona ona zarelako. Eskerrik asko, Mari. Bilbon eta inguruetan 90ko hamarkadan. Lehorte bat gertatu da. Aurrerapen teknologikoei, esker euria eskasa bada ere. Euskal Etxe gehienetara iritsi da ura, motiletan, zein, zisterna camionetan. En los alrededores de Bilbao, en la década de los 80, llegó una sequía. Gracias a los avances tecnológicos, aunque no llueve, la mayoría de casas tienen agua en botellas y en camiones cisterna. Baina, urtetik eta berrekak lortu direnez, ez dugurik aurkitu eta Aitorrek ezin du alboka jo. Pero como los pantanos, regatas están secas, no encontramos jugos y Aitor no puede tocar su alboka. Hau desastreau. Horrexegatik, Aitor Marien bila joan da eta urterako pagadi Zuzengorri agertu da. Por ello, Aitor va en busca de Mari y aparece Tolorroco en el ayudo de Urkiola. Pero Mariren gara mesedes, bere lagutza behar du. Heldu guztanetik eta goazen kobasurora. Iztan batean kobasoroloan animatu dira. Mari majurekin dago. Mari bere adatz, hori horrezko horrazarekin horrazten du. Maju bere atzean dago.
está detrás. Zure laguntza behar dugu, Mari. Lertaldia dago eta aurra behar dugu. Lasai utzi, Mari eta biok elkartzen alanean. Elkartzen ditugula. Tranquilo, chico, que cuando Mari y yo nos juntamos, creamos las tormentas. Eskerrik asko. Agur. Aitor, si te suman, agur. Aitor está en la civilización. Autos, hau, erratxalde honetan ekaitzak hainbeste ura bota duenez. Lehortea bukatu da! Zer modu zura alboka, ez dakoat arazorik eta finexoan bikatzen da. Eta horrela bazan. Ala ez bazan, Zer dadila kara basar. Eta atera dadila kurtsanteko plazan.